Iepa lagunak, gaurko programan musikaren inguruan arituko gara eta albiste aipagarrien berri emango dizuegu. Hasteko prest? Bagoazen. Hasteko oso aipagarria iruditu zaigun berria. Artista talde batek John Lennonen omenez kontzertu bat emango du Nueva Yorken. Kontzertu hau, dirua biltzeko asmoz egingo da azaroaren 12an Nueva Yorken. Estatu Batuetatik zuzenean Euskal Herrira mugitzen bagara, Guiar estandarren aitormena dagoeneko estreinatu da. Abesti hau, ertzainaken abesti baten moldaketa bat da eta Lobin Gaztea bildumaren parte izango da. Horrez gain, El Mentón de Fogartik taldea hegal egiten abestiaren moldaketa egin du gaztearentzat eta bideoklipa dagoeneko ikusgai da. Bestalde, Delorean talde zarauztarrak single berriarekin ezuztean harrapatu gaitu. Real Love izango da abesti berriaren izena eta dagoeneko sarean da. Diska berria urriaren 14an izango duzu eskuragai, baina erne, denda digitaletan baino ezin izango duzu lortu. Bestalde, El Canto del Loco taldearen abeslaria den Dani Martinek bakarlaneko diska aurkeztera doa, Pequeño. Artistaren lana urriaren 26an egongo da salgai, baina bideoklipa dagoeneko ikusgai duzue sarean. 16 añitos izena dauka singleak. Argi dago, artistek ez diotela inoiz sortzeari uzten. Ez da hala? Laster hemen izango gara musikaren inguruko albiste gehiagorekin. Bitartean, ondo segi eta laster arte.